badago heroiek ta heroientzako egina. Emiliano Zapata, traje eta korbata, jaurlaritzako nekazal sailburua data. Maradona aulkitxoan uzten dute arrasaten, Jainkoaren eskuari azkazala jaten. Baldator askatuko gaituen liderri, ez algara egongo itxoiten alperrik. Akaso ez daukagu profeten beharrik, hortzak biltzen moldatu gaitezke bakarrik. Egorik gabe jaio zen Frida Kahlo errezilen, Nietzsche mugiako metal talde batean zebilen. Tomas Sankara ertzain, aita on bat burko bain, askegunean Ana Frank gestapoen duko zain. Che Guevarak jarraitzaile asko dauzka Twitterrean,